Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko dugu hondarraren teorema. Baldin badaukagu horrelako zatiketa bat, zatikizunean adibidez isa berriru gehi bat, eta zatitzailea adibidez isaken bi, hondarraren teorema aplikatu ahal izateko, zatitzailea lehenengo mailako polinomio bat izan behar du, bai? Beti izan behar du isa kena formakoa, bai? Kasu honetan hau da, zatitzailea lehenengo mailakoa. Orduan, hondarraren teorema aplikatu dezakegu. Eta hondarraren teoremak zer esaten du? Zatikizunean ordezkatzen badugu zatitzailearen gaiazkea, kasu honetan bi balioa ordezkatu egiten badugu zatikizunean, bere zenbakizko balioa izango dela zatiketa honen hondarra. Froga dezagun. Bi zenbaki hau ordezkatzen badugu zatikizunean, bai? Polinomio honetan, deitu diogu P isa, isaren ordezkatuko dugu bi, hau da gaiazkea, daukagu, bi berriru, gehi bat, berdin, 8, gehi bat, 9. Hau da, zenbaki hau izango da zatiketa honen hondarra. Bai? Egiten badugu Ruffiniren erregela aplikatuz zatikizunari, honen koefizientea da bat, isa berbi aldagaiaz daukagu, beraz, 0 koefizientea, isa aldagaiaz daukagu, 0 koefizientea, eta bat hemen. Ruffini aplikatuz, gogoratu hemen jartzen dugu kontrakoa, bi, bai? Geisten dezute bat, bi bider bat, bi, 0 eta bi, bi bider bi, lau, 0 eta lau, lau, bi bider lau, 8, bat eta 8, 9. Ikusi duzuenez, hemen dagoen balioa eta hemen lortu dugun balioa berdinak dira. Hau da, hondarra, Ruffini erregla aplikatuz, izango da zenbakizko balioaren balio berdina. Bai? Gogoratu, hondarrak 0 emango balu, orduan, bi honi deituko genioke erroa. Kasu honetan hondarra 0 ez denez, edo zenbakizko balioa 0 ez denez, orduan bi hau ezin da polinomio honen erroa izan. Bai? Eta baita ere, hondarra 0 baldin bada, orduan esan dezakegu zatikizuna eta zatitzailea zatigarriak izango direla. Bai? Kasu honetan ez dira zatigarriak hondarra 0 ez delako. Bai? Nola jar dezakegu hau zatikizuna izango da berdin, hemen lortu dugun polinomioa, isa berbi gehi bi isa gehi lau kodifikatuz, bider isa kenbi aldatu zeinua, gehi hondarra 9. 0 izango balitz hondarra, orduan, esan genezake, kasu honetan ez da betetzen, baina 0 izango balitz esan genezake zatikizuna eta zatitzailea zatigarriak direla. Bai, kasu honetan, polinomio hau eta polinomio hau ez dira zatigarriak, hondarra 0 ez delako. Bai? Gazteleraz da balor numeriko, bai? Kasu honetan, egiten badugu adiez horrelako beste zatiketa bat, gauza bera, lehenengo kalkulatzen dezute, hiru balioan, hau da kontrako zeinuan, zein da zenbakizko balioa, bai? Hiru berriru, ken hiru bider hiru berri, gehi hiru, ken bi, gehi bi barkatu. Honek ematen du 5. Eta esan degunez, zenbakizko balioa edo gazteleraz balor numeriko hau, izan behar dula Ruffini aplikatuz hondarraren balioa. Koefizientea jartzen baitugu bat minus hiru, bat eta bi,
eta honen kontrakoa jartzen badugu hemen, bat, iru bider bat, iru, iruken iru, 0, iru bider 0, 0, bat eta 0 bat, iru bider bat, iru, iru eta bi, bost. Ikusten duzutenaz, ondarra, zatiketaren ondarra eta zenbakizko balioa iru denean, balio berbera emango lukete. Beraz, zatikizuna eta zatitzaile ez dira zatigarriak, ondarra 0 ez delako. Bai? Eta iru ezin da ondarra, ezin da erroa izan, zenbakizko balioa, edo ondarra 0 ez direlako. Bai? Bueno, hau da ondarraren teoremari buruz jakin behar dezutena.